zoritxarren udako ikastaroen balorazioa oso positiboa egiten dugu. Ikastaroen aurkezpena egin genuenean, orduan aipatzen genuen ze garrantzitsua den aurrez aurreko udako ikastaroak izatea, ez? Aurrez aurrekoa politikoa da UEurentzat, Mariluz Estebanen hitzak hartuta, eta gure burua uste eta gure obsesio nagusia hori izan da, ez? Aurrez aurre eskaintzea udako ikastaroak modu seguru eta eroso baten. Orduan bai lortu dugu eta gainera 20 jarduera eman ditugu, 15 ikastaro eta 5 jardunaldi, 600 partaide inguru bildu ditugu, azkar esaten da, baina oso pozik gaude 600 partaide horiek modu segurua eta atseginean udako ikastaroetan parte hartzeko gogoa, asmoa eta aukera izan dutelako, eta gainera, baita lortu dugu alde informal hori ere lantzea, ez? Kafea elkarrekin hartzea, elkarrekin bazkaldu ahal izatea, eta hau lortu dugu elkarrekin, ez? Udako ikastaroen leloa badakizue elkarrekin dela, 25 bidaide izan ditugu, elkarte eta erakunde ezberdinak gurekin udako ikastaroak eskaintzen, UEuko sailak eta UEuko lantaldeari ere hemendik esker onak, guztiok elkarrekin lortu dugulako udako ikastaro arrakastatsuak.